kontako duzuen egoera be askotan pasauko zala, zuen seme-alaben artien. Hain bakoitza duke hobi bat gustatzen jako futbola, beste gustatzen jako patinetan, bestiai saskibaloia. Eta heltzen da zapatu batzaldi eta herriko plazan, heltzen die disputak edo zeinek hartzen daben herriko plaza, edo ze kirolek edo ze kuadrillak irabazten daben herriko plazan. Orduan, holako egoera bat kontauko duzku eta ia, zer pasetan dan. Beraz datozela, 5. maila ako plenieko ikaseak, solo bero batekin. Kaixo lagunak, zer moduz gaude, gaur ere egin gera baloian jabe. Partidua jokatu dezagun, eta Messi bezalaxe jardun hasi flipatzen, eta golak eskuadratik sartzen, galtzeaz bazain gustatzen. Equipo presta zaudete, bai ez zueian kaostikoz bete. Txulo zaudete hor baina, gu hobeak gera la jaina ze karambola, gu gainditzerik ez da inorra, bai ez nusatu lehenengo gola. Hau da giroa, patinetan ibiltzeko sanoa. Joan gaitezen plaza erdira, gurpil gainean gira eta bira joe aukaka. Beti futbolen abiltzan baka, bida ditzagun denak bultzaka. Plazan zetatxa, botakoa diegu gure batxa. Saskibaloian hasi gaitezen, denak etxera joan gaitezen baloia tira, ta gure alturari begira, hankazitik pasako dira. Zaudete oso seguru, apostua egin beharko duzu. Lehenengo gora baiet gustatu, eta osatzeko traguak hartu ondo ikasi, naiz azuek oso ondo hasi, baiet azkenik guk irabazi. Torri eta ikusi, gurekin baduzu ezer ikasi. Plazan partido txiki bat egin, eta baloiak ekita ekin elegantena, atera zaigu guri txilena, gu garelako talde honena. Gaude, gu patinatzen, lagunak bereskuratzen saiatzen, denak lurrera gera erori, zenbat barreta, zenbat histori, denok batera, patinetan oberena gera, goan zaitezte denok etxera. Bye.
partidonetan guazi ginen eta mikroan ekatu egin zen. Saskian gurekin jolastuta, baietz bukatu lesionatuta, ibil gaitezen. Doiak buskatu arte, zertariko batzuk zarete. Hau da itxura, eman eguna, naia orokoa izan laguna. Ederki eskarmentatu bera, denak ugeldu zoaz etxera, ala horrei hasita gelditu dela, herriko plaza guztiona da. Hogei holan konponduko balintzez bizkar lanak, hain ondo eta hain jator. Txalo bere bat eure egon. Eta ezin dugu bukatu, behin maiatza helmut eta ekainean gertu egunak, dano dugu gure elkarrezketarako gai bardine. Uda, ez? Dano edo uda ezin, efelduko da, uda nizan oso porrak, etxeko lanak ez doa zein kasi uda da. Orduan, hainbeste anekdota gertatzen dizenez udan eta hondartzan, Fleming eskolako posgarren maila Bko ikasleak erabaki dabe, nahi da bezala gaur elkarbanatu hondartzan eta udan gertatzen jako esan anekdotak edo gauza barregarrixek. Orduan badatu zela, gure udatiarrak txalo bero batekin hartuko dugu. Bateria Vengo zula, lasaiteko momentua heldu da. Vengo zula, lasaiteko momentua heldu da. Eskolako una kontatxa bota eta ze siesta goxoa. Eskolan loartzea ez gaita hain erosoa. Kutxoan zehar hainbeste ikaskak azterketetan, ta dena astuko zaigu hilabetetan. Zer liburu, abaino kontzatatuko ditugu. Zer liburu, abaino kontzatatuko ditugu. Kema berriro eta biserarik ezen. Joera eta honek ja igeltsua ematen du. Arez gaztelu handi bat egiten pasatut goiz guztia. Ta gainean eseri da arreba txikia. Kontxalaga, peniskola, zeonaren bizitzaren eskola. Kontxalaga, peniskola, zeonaren bizitzaren eskola. Taula bat alokatu eta gabila osatrebe. Susmeatu nuke baita txurami bat ere. Baleka partidu batean gaude orain sartuta. Ta garen pena dugu ziurtatuta. Uda luza, aldaiteke, gutxiegi dira hilabete. Uda luza,
nazu, postasuna, gibena laurako maitasuna. Sentitzen nazu, postasuna, gibena laurako maitasuna. Instagrametik dei bidea emateko. Etxeko lanak ziren lau liburu irakurri eta ikasi. Ibaiak zazpia da eta ez naiz hasi. Zatoz jada, hondartzara, toaren banderak abiltzen gara. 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 Txalo bero bat erotako bai. Eta hau zizan, lehenengo txandari zegoen izona. Espero dugu, Subantzen.